Mikel Laboa eta Xabier Lete. Xabier eta Mikel, Lete eta Laboa. Askotan gurutzatu dira, bi kantari hauek. Bai kantuan, arituz, bai hortik aparte ere. Ta egunak ere hala ekartzen dizkigu. Xabier Lete Iruñera etorriko da, hain zuzen Mikel Laboaren eriotzaren biharamunean. Loturik berriro, hemen Euskal Herria irratian, Bazkale buruko kultur arlo honetan. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai, hautsartatikan uste gabean, noizpait gina den guernai, eta horrela bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure aukera, atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogorki loturik gaude. Gizonak badu bat menperatzeko premia, burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekintza ekin bilatzen ditu, saiatze hortan ezin gelditu, jakintza eta argia, jakintza eta argia. Bide ilunak nekez aurkitu, lege berriak noizbait erditu, hortan jokatu bizia, hortan jokatu bizia. Gizonen lana jakintza dugu, ezagutuz aldatzea, naturarekin eta harremanetan sartzea, eta indarrak ongi errotuz, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan irautea, gure sustraiak lurrari lotuz, bertatikan. Xabier Lete olerkaria, hitzen egilea, hitz sakonen egilea. Laboa gehiago besteren hitzen kantari interpretea, interpretazio horri xamurtasun beresia, garraztasuna, gozotasuna aldi berean emanez. Lete nahi baldin bada kantari gogorragoa, zakarragoa. Laboa gogoan, Lete hizketan, Leteren hitzak kantatuz Laboa. Gauzak horrela dira, hola gertatzen dira, eta geure gaurko kultur arlo hau horrela beteko da, eta bete gainera. Izan ere eta kultur arloa esaten diogun, ahotik belarirako aldizkari honetan, eta eusko ikaskuntzarekin egiten dugun honetan, Laboa eta Lete gurutzatu eta elkartu zezkigu. Gaur arratsean hemen Iruñean izanen da, Iruñeko planetarioan Xabier Lete. Bere olerki liburua aurkeztera etorriko da. Eta antolatua noski lehenagotik egonik ezagutu genuen atzo, Donostitik ez etorren albistea, Laboaren heriotzarena. Beaz, gaurko saio honek halako esanai beresia hartuko du, bere etxi eta gehigarria, izan ere Xabier Letek zalantzarik ez da gogoan izanen duela Mikel Laboa. Geure lankide Amaia Sanbizenterekin mintzatu da Xabier Lete. Herritar batek bide berritik ekingo dio urduri, guztien lana guztien esku jasoko dute sendota prestu, beren bizitzen edergai, beren bizitzen edergai. Diru zakarrak bihotzik eztu, lotuko dute gogorta estu, azez dedin gizonen gain, azez dedin gizonen gain. Diru zakarrak bihotzik eztu, lotuko dute gogorta estu, azez dedin gizonen gain, azez dedin gizonen gain, gizonen gain. Bai, gaur nerekin egonen da, baita ere Zogomairuko lankidea izan zen, eta orain Pamiela dintzat lan egiten duen, eta lankide den Joxe Angeleri Garain, aparra, eta berak egingo du aurkezpena, lehenbizi, eta ekitaldia dedikatuko dio, nola ez, Mikel Laboari bai.
Mikel Laboa laguna zenuen aspalditik. Bai, guk, biok, bai nik eta bai orkestena egingo duenak, Irigaraik laguna genuen, ez toko mairuren denboretatik Mikel Laboa. Eta adiskidetasun hori, ez toko mairuko denboretan, normala den bezala, fisikoki hurbiltasun gehiagorekin izan zen, maiz askotan ikusten genuen, eta elkarrekin kantuz eta lanean ibiltzen ginen gero, taldea desegin zanean, pixkat fisikoki ere, normala den bezala gertatzen da, urrundu egin ginen elkarrengandik, bakoitza bere bidea jarraitu zuen, eta bakoitza bere bide artistikoa, eta bere bide pertsonala, baino, urtea paseala berriro ere nik uste dut, genuela beharra, izan dugula, elkarrengan hurbildu, senidetu, goxatu elkar, eta beti bizitu izan dut Mikelekiko harremana batez ere azken urte hauetan, adiskide handi batekiko harremana bezala, ez? Eta berak ere ikusten ginean azken urte hauetan oso adeitzu eta maitasun handiakin hartzen induen eta hola izan da, pena izan da. Mikel Laboa beraz gogoan izanen dugu gaur arratsaldean eginen duzun aurkezpen horretan, egun sentiaren esku izaztuak argitaratu duzun poesia liburu berriak ekarriko zaitu Iruñera, eta bertan izpide duzu besteak beste galera bera, ez da? Bai, nik uste dut nire poesia guzien, baina batez ere adin batetik aurrera eta bereziki poemari hontan, poema liburu hontan, egun sentiaren esku izoztuak galera dagoela hor elementu nagusi bezala. Zeren galera, galtzen ditugu lehenbizi osasuna, galtzen ditugu indarrak, galtzen dugu bizia, baina beste gauza asko ere galtzen ditugu adiskideak, galtzen ditugu lekuak, hiriak, galtzen ditugu amestutako esparruak, eta azkenean bizitza galeren errelato handi bada, eta batez ere azkenean nola galtzen dugun bizitza, bizitza galtzearekin jotzen zaizkigu, hain zuzen hurbil genituenak, maite genituenak, orain jondiren bezala, Mikel, orain dela 3 urte Lurdes juntzan, eta orduan hori dena niretzat bihurtu da, bilakatu da, batez ere azken urteetan, poesiaren gaia, gai nagusia, eta nik hori gainera poetikoki eta filosofikoki ikasi nuen ala zela katalan dar poeta handi baten gandik, Salvador Espriuren gandik, berak esaten zuen, galdetzen ziotenean, bere poesia zela, modu estetizatu batean, eta batzutan alegoria batzuekin, eta besteekin, eta modu desberdinetan, baino zela, eriotzarekiko gogo eta haundi bat, reflexio haundi bat. Eta, nik esango nuke nire poesia ere neurri batean gaur egun hala dela. Nik ez dut amets haunditik, zeru ederrik eskaintzen, etxipenaren mugetan, zuekinago bizitzen. Nik ez dut solas loditik, etorkizunaz egiten, bat-bateko librakuntza, ez dut aspaldi sinisten. Bizitza maite dut baina, ez dut alferri gastatzen, eguneroko lorea, egarriz baitut dastatzen. Nik ez dut ehorzondoko omenaldirik desio, bizitzaren etsai denez korrotatzen dut erio. Ez dut nahi herrizar baten agoni kanpairik entzun,
alferrik da bihozkataz, egoerari erantzun. Lur bortitzonen azpian, hobeagorik ez dago, handik berriz itzultzerik, ez asmatu oraino. Zergatik kale erdian ipuierori kontatu, bizitza merezi duen gazte derri kondatu. Uste onaren emaitzak gau beltzak ditu urratu, hobeda etorkizuna maltzurkeriaz moldatu. Eguneroko frutuaz eskuak bete ditzagun, alferrik da bihozkataz, egoerari erantzun. Pentsakerak, bere bizipenak zehatz hitzez eta lerroz lerro adierazten dakien olerkaria da Xabier Lete. Iruñera datorkigu egunsentiaren esku izoztuak bere poesi liburen aurkezpen publikora egitera, horri buruz galdetu dio geure lankide Amaia San Bizentek. Azken urteetako bizi esperientziari buruzko gogoeta beraz, liburu honetan jasoa, egunsentiaren esku izoztuak hori aukeratu duzu izenburu gisa, zergatik? Asko gustatzen zaidalako izenburu hori, eta gainera aspalditik neukalako buruan, eta zergatik irudi bat islatzen duelako, liburu honekin oso harremanestua duena eta zer ikusia duena. Zer da azkenean, zer da gelditzen dena bizitzak bere zauriekin eta bere kolpeekin kolpatzen zaitunean, eta zu zaudenean, nik esaten dudan bezala hor poema horietan, egun sentietan askotan aipatzen dut, ez, zaudenean gogoeta bat egiten, edo antzinara begiratzen, edo galdu duzuna begiratzen, gehatzen zaizu, egun sentia, eta egun sentiak ekartzen dituen esku izoztuak, batez ere, egun sentiak hori hotzak direnean, egun sentiak negukoak direnean, eta hori lotzen dut gertakizunekin, ez? Lurdesena orain 3 urte izan zen, neguan abenduan, Mikelena ere orain izan da abenduan, eta hori ere ondo etorri da, orduan,
ze gelditzen da gure bizitzetan, ze gelditzen da gure neguetan, egun sentiaren esku izoztuak, ze neguak askotan esku izoztuak izaten ditu. Egun aproposa beraz gaurkoa, alde horretatik ere, aurkezpen hori egiteko, Donostian egin zenuen aurkezpenean adierazpen hauek egin zenituen, nik ez dut sinisten, hitzekin dena esaten denik eta esan daitekeenik. Hala ere zu temati, alegin horri eusten diozu behin eta berriz. Bai, nik uste dut, azken finean, hau nire aspaldiko ideia da. Hitzek ez dutela bizitza erredimitzen, ez dutela azken finean konpondu deus konpontzen, eta are gutxiago konpontzen dute, hori inefablea, esan ezin dena eriotza. Eriotzaren aurrean ze esan dezake batek ez, hitzek ze alkantzu dute. Baino, hala ere guk nola poetok eta hitza dugun gure erabiltresna bakarra, eta hori da guk daukagun bide bakarra, gogoetatzeko eta mundua aztertzeko eta ulertzen saiatzeko eta bestengan hurbiltzeko hitzekin jarraitzen dugu, hitzekin konposatzen ditugu poemak eta azkenean alegin bat da, batzuetan alegin ezinezkoa, hitzekin ezin direlako gauza guztiak esan, inolaz ere, barruan gehatzen zaizkizu askotan esan nahi zenitxunaren barne pleguetan gelditzen dira, esan nahi zenitxunaren atalik garrantzitsuena, ze askotan ze horrek ere ez dakizu ondo noraino sartu nahi zenuen, zer esan nahi zenuen, misterio batean bezala gelditzen dira gauza, baino gu saiatzen gara hitzekin hori nolabait argitzen, hori eluzidatzen, eta gero hitzak eta poesiak oso importante dira, baita Bernardo Atxagak esaten duenagatik ere, niri izugarri gustatzen zait bere esaldia, berak esaten du, poesia dela elkar maitekiro konsolatzeko. Alegia bakoitzak bere esperientziatik hitz egiten du, bere zaurietatik, eta orduan horrek balio dezakeela, gu bezala bizitu duen jendea, sufritu duen jendea, zalantzan dagoen jendea, konsola dedin. Gure esperientzian, pixkat ispilu horretan ikusiz, edo, bere burua bermatua sentituz, irakurlea pixkat konsolatu dedin. Bernardo Atxagak esaten zuen, eta oso irudi polita iruditzen zait, eta ni ere horretan nago. Xabier Lete, eskertzen dizkizugu zure hitzak, eskertzen dizugu gaur gurekin hitz egin izana, eta berriz ere gogoratuko dugu Iruñean izanen zarela, arratsaldeko 7:00 liburu berriaren aurkezpena egiteko planetarioan izanen da hitzordua. Mila esker, Xabier. Mila esker zu eta segi lanean, merezi dute Iruñan, euskeraren alde eta euskeraz lan egitea irratietan, venga. Eskerrik asko, hurrengo arte. Xabier Leteren hitzak, Xabier Lete Iruñan, Mikel Laboaren heriotzaren biharamunean, gurutzatuta Xabier Lete eta Mikel Laboa, Lete eta Laboa, Xabier eta Mikel. Hala egin dugu, hala aditu nahi izan dugu, geure gaurko kultura aldizkari honetan, kultura arloan Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzaren babesarekin egiten dugun saioa da. Euskal kultura mundu zabalean edatzen ari da Eusko ikaskuntza, web orriaren bitartez. Probazazue euskoikaskuntza.org edo hemen Iruñan Eusko ikaskuntzak duen egoitzan Gaztelu plazaren 43an. Euskal Herria irratian kultura arloa.